Independentisten aurkako espioitza kasuak argitzeko ikerketa batzorde bat eratzea beharrezkoa dela adierazi dute azken egunotan zenbait alderdik. Atzo ordea Espainiako Kongresuko bozeramaileen batzarrean proposamenari uko egin zion PSOEk, PPek, Voxek eta Ciudadanosek. Ondorioz, datorren asteko osoko bilkuran ezingo dute eztabaidatu ikerketa batzordea eratu edo ez. Apiril erdialdean eman zuen The New Yorker hedabideak Euskal Herriko eta Kataluniako buruzain independentisten aurkako espioitzaren berri, Citizen Lab institutuak eginiko ikerketa batean oinarrituta. Horren arabera gutxienez 75 lagun zelatatu dituzte, Pegasus programa erabilita. Programa horrek edozein gaiuren datuak eskuratu ditzake eta sakelekoa blokeatuta badago ere, audio edo bideo grabailuak piztu ditzake. Espainiako gobernuak ere egun jakinarazi zuen Pedro Sánchez gobernuburua eta Margarita Robles defentsa ministroa ere zelatatu egin zituztela. Oraindik ordea ez dago argi nor dagoen zelatatze horren atzean. Horri lotuta, Jose Luis Calama Auzitegi Nazionaleko epaiak martxan jarri du ikerketa bat gertatutakoa sekretuak aurkitu eta ez dautarazteko delitua izan daitekeelakoan. Hori horrela epaiak fiskaltzari jakinarazi dio ikerketa bat abiatu duela eta horrekin batera eskatu dio daukan informazio guztia helarazteko. Arratsaldeon guztioi, defentsa ministroak agerraldia egin du gaur Kongresuan Pegasus auziaren zurrunbilo betean. Berez, beste gai batzuen inguruan azalpenak emateko zegoen aurre ikusita Margarita Roblesen agerraldia, baina espioitzaren auzien bueltako adierazpenak eman behar izan ditu. Hala beharrez, zehazki Pegasus auzia aipatu ez badu ere, defentsa ministroak esan du delituzko ekintzak izan direnean auzitegitara jo behar dela eta eurei dagokiela erantzunkizunak ez hartzea herritarrei konfiantza izateko eskatu die. Espainiako gobernuak erabateko gardentasunez jokatuko duelako. Era berean, defentsa ministroak arauak aipatu ditu. Gobernuko kideen telefono mugikorren segurtasuna noren esku dagoen galdetu diotenean eta ez du erantzun Paz Esteban Zeneiko zuzendariak dimisioa eman behar duen. ¿De qué depende de la seguridad de los teléfonos del presidente? ¿De usted? ¿Del Ministerio de Presidencia? ¿De quién depende? Pues no hay más que mirar las normas y en las normas está perfectamente recogido todo. ¿Y me lo puede aclarar usted? No, yo no, que yo no soy las normas. Van ustedes a las normas y en las normas lo miran. Y en las normas ahí se les aclaran todas las dudas. La ventaja de una democracia es que todo está en la ley, todo está en las normas. Y por tanto no hay más que echar un minuto de tiempo, ir a las normas y buscar las cosas. ¿Cree que debería dimitir Paz Esteban? Bueno, vamos. ¿Cree que debería dimitir Paz Esteban? Ya no se puede, ¿vale? Ya no se puede. Gracias. Gurean gaur magazinean berriz Mertxe Aizpura Euskal Herria Bilduren Kongresuko bozeramailea izan dugu Pegasus auzia zizketan aipatu legez, naiz eta Sánchez eta Roblesen sakelakoak ere zelatatuak izan diren, PSOEk Pegasusen ikerketa batzordari muzin egin dio, PPren, Voxen eta Ciudadanosen botoekin batera. Bada, alaxe iritzi dio Aizpuruak gurean ikerketa batzordaren blokeoari. Egia esan ja gauza gutxik harritzen gaitu ez hemen, baina egia da espero zezakeela hainbeste aldiz balore demokratikoak eta baita ere gardentasuna ahoz aho eduki duten gobernuaren aldetik gutxienezko keinu bat eta gauzak serioski planteatzen ditula onartzea eta adieraztea, ez? Azken finean, honekin beste mantu bat jarri nahi dute, lausotu egin nahi dute gertatzen ari dena, eta nik uste ja gauzak horrela lertzen direnean ezin dela hain errex estali, ez? Badirudi gardentasuna ahoz aho dutela, baina zenbait eta gehiago hitz egin gardentasunaz gobernu honek, hainbat galdera gehiago sortzen zaizkigu eta ikusten ari gara gardentasunik ez dagoela, eta nahi dutena dela nolabait estali guzti hau, ez? Nik uste hainbeste urtetan ohitu da estatu hau gauzak nahi duen eran egitea, inertzia horietatik bizi dela eta ez direla konturatzen arduragabekeri handia dela, baita ere gobernuaren aldetik eta beraien iruditik begiratuta. Politikarloko kontuekin jarraiki Ipar Euskal Herrira eta Frantziara begira, legebiltzarrerako postetara baturik aurkezteko bidean da Frantziako ezkerra. Maiatzaren batean akordioa egin zuten Frantzia Intsumisoak eta Europa Ekologia Berdeek. Atzo alderdi sozialistarekin eta alderdi komunistarekin bildu ziren bi alderdiak eta biek ala biek adierazi dute eurak ere ezkerreko frontera batuko direla. Orain arte dena den hauteskunde presidentzialak irabazi duenak legegileak ere irabazi izan ditu. Halere
Aipaturiko akordioa historikotzat jo da eta ohiko joera aldatzeko aukerarik den galdetu diogu Maite Ubiria kazetariari entzun. Baina noski barruti bakoitzan osatu behar dire hautagaitzak eta asko daudenean normalki ezkerrak zailtasunak izaten ditu. Akordio honi esker kontutan izanik alderdi ezberdinen artean banatu dituzteela zerrenda buruak gutxienez teorikoki eta logika politikako lan egintzen du baitari edo hori pentsatzera eramaten du, bere aukerak asko hobeagoak izango dira. Hainbat inkesta argitaratu dire, nun ezkerreko fronte hori jartzen dute nolabait lehiatzen makronismoarekin eta hori janeko albiste nahiko esanguratsua bada. Gaizatuta berriz ekonomian hobera egiten jarraitzen du lan merkatuak. Espainiako enplegu zerbitzu publikoaren arabera hilaren amaieran ehun eta 58.904 lagun zeuden langabe gisa erregistratuta Lanbideren eta Nafar Lansareren bulegoetan. Martxoan baino 2.503 gutxiago dira eta iazko hilabete berean baino 19.747 gutxiago. Langabe kopurua gehien jaitsien herrialdea Nafarroa izan da, baina behera egin du ere Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban hain zuzen ere. Euskal Autonomia Erkidegoko datuen balorazioa Idoia Mendia Lan eta Enplegu Sailburuak egin du, baikortasunez jaso ditu datuak. Eta hau guztia jasotzen ari da gerra baten erdian eta perspektiba negatibo askoren erdian, baina nik uste dute oso garrantzitsua dela eta ipini behar dela balorazio positibo batekin, Espainiako gobernuak eta baita Euskadiko gobernuak egin ditugun politika publikoak sektore ekonomiko guztiak laguntzeko eta hori konfidantza handia eman die enpresarioei eta hori izango litzateke arrazoia kontratazioak gorakada hau lortzeko. Eta eguneko lerroburuekin bukatzeko beste kontu bat Euskal Herria zuzenen jaialdiak osatu du bere 26. aldiko programazioa. Gaur iragarri du musika festivalean izango diren hainbat bakarlari eta talderen izenak Delirium Tremens, Bulko Dei, Merina Gris, Bulego eta Joseba Tapia tartean. Aurretik jakinarazi zutenez festivalean beste hainbeste taldek ere eskainiko dituzte kontzertuak esaterako, iragarriak ziren dagoeneko Ibilbedi, Ezpalak edota Amorante. Sarreren aurre salmenta martxan dago ere, maiatzen 25 arte. 55 euroren truke eskuratu halko dira tiketak, festivalaren webgunean hain zuzen ere jaialdian bertan ordea, 55 euroko prezioa izango dute bonuek. Auzolanean egiten den ekitaldia den aldetik, laguntzaile gisa parte hartzeko aukera dagoela gogorazi dute antolatzaileek. Hain zuzen ere 400 laguntzaile behar dituztela esan dute. Festivala uztailaren batetik 3 arte egingo dute Irisarrin. Bada lerroburuak horrela heldu diez eguneko argazkiari Euskal Herriko eta Kataluniako buruza independentisten aurkako espioitza kasuak argitzeko ikerketa batzorde bat eratzea beharrezkoa dela adierazi dute azken egunotan, zenbat alderdik atzo ordea, Espainiako Kongresuko bozeramaileen batzarrean proposamenari uko egin zion PSOEk, PP, Vox eta Ciudadanosen babesarekin. Bada auziaz, entzun dugu lehentxeago lerroburuetan Mertxe Izkura Euskal Herria Bilduren Kongresuko bozeramailean. Goiz berriz Eusko Jaurlaritzako bozeramaile Bingen Zupiriak heldu dio, gaiari Euskadi Irratian kezkatuta agertu da eta gai hauek lemailen argitzaren garrantzia azpimarratu du era berean, osasun demokratikoa eta erakundeen zilegitasuna zalantzan jarri da, azken egunetan Pegasus programarekin egindako espioitzarekin Zupiriaren arabera. Osasun demokratikoaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu kezka handia sortarazten digun gai batetaz. Gogo eta jakina egiten dugu politikatik eta erakunde publiko batetik. Baina bai gure artean eta bai gure inguru guztian, azkeneko aldietan nabari da, gero eta gehiago badagoela demokraziaren kuestionamentu bat eta erakundeen zilegitasunaren gainean galdera ikur bat etengabea dana, ez? Eta ikusten duguna da, egun hauetan ireratu diren entzuketen inguruko albiste guzti hauek ez diotela inongo mesederik egiten, ez politika gintzari eta ez erakundeen sinesgarritasunari. Eta horrek benetan kezkatzen gaitu. Gertutik garrituko dugu Pegasus auzia izan ere bihar zeniko zuzendariak agerraldia egingo du Kongresuan espioitza kasuei buruzko azalpenak emateko. Gaizatuta berriz hurrengo urteko udal eta foru hauteskundetarako zerrendak osatzeko prozesua abiatu du Euskal Herria Bilduk eta horretarako abia puntuan norberak
bere borondatea agertza da, esan dutenez testuinguru honetan aste artean jakitera eman du Bakartxo Ruizek, ez dela oraingoan hautagaia izango Nafarroako legebiltzarrean ardura garrantzitsuak izan ondoren irakaskuntzari helduko dio berriz, eta ez da zerrendetan agertuko Nafarroako lagunak horrela hitz egin du gaurkoan. Eta lehenengo lerroan egote horrek 3 legegintzaldiz datorren urtean 12 urte izango dira, ziklo bat iztea eskatzen zuela, ez? Nik uste, edo zeinek ulertzeko modukoa dela, jardun honek eskatzen duen energia, eskatzen duen tensioramendua, eskatzen duen esposizio publikoa ere, eta, nik uste jakin behar dela, momentu batean ere gelditzen, eta politikan parte hartzeko ere, mila modu daudela, nik argi daukat EH Bilduren proiektu politikoan sinisten dudala erabat, eta hor jarraituko dut, baina beste zeregin batzutan, eta beste ekarpen batzuk egiten. Bada politikatik ekonomiara osasunak behartutako aldaketa bat egin du Confebaskek, gaixo baimena du 2019 geroztik lehendakari denak Eduardo Zubiaurrek, eta haren lekukoa orain arteko lehendakari ordeak hartu du Isabel Busto hain zuzen ere. Bata zein beste adegiko ordezkariak dira Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako patronalaren buruzagintzan. Busto Confebaskeko 3 lehendakari ordetako bat da, eta hura hautatu dute Gipuzkoako patronalari dagokionez kargu gorena izateko, eta Zubiaurre ordezkatzeko. Confebaskeko buruzagitza betetzen duen lehen emakumea izango da Busto. 1993an Confebask sortu zenetik orain arte 8 gizonezko izan dira lehendakari. Bestadetik aldaketa izeak datoz LAB sindikatura ekainaren 16an biltzar nagusia egingo du Baionan 10. eta zuzendaritzak hainbat proposamen berritzaile egingo dizki afiliatuei haien oniritzia lortzeko deigarrienetako bat sindikatuaren antolaketari berari eragingo dio. Idazkaritza nagusiaren kargua desagerrarazin eta 2 koordinatzaile orokor izango ditu aurrerantzean. Labe Garbinara Muru egungo idazkari nagusia eta Igor Arroyoaren ondokoa proposatuko ditu zuzendaritzak 2 buruko lidergoa osatzeko datozen 5 urteetarako 2027 arte. Horrez gain, arlo soziopolitikoan datozen urteetan jarraitu beharreko bidea ere xehatu du Labek 10. biltzar nagusiko txostenean. Horien artean, sindikatuak ezkerreko independentismoaren erreferentzia sindikal nazionala izan nahi du, eta horretarako bere gain hartuko du estrategia independentista eraldatzailea garatzeko ardura. Biltzar nagusiko irudia. Idazkari nagusi bat izatetik, 2 koordinatzaile orokor izatera pasatzea. 2 koordinatzaile orokor, 2 maila berdinean egongo direnak, 2 pertsona, baina 2 horietako bat gutxienez beti emakumea izan beharko da. LAB izan behar dela, ezker independentismoaren erreferentzia sindikal nagusia. Ipar Euskal Herrian ere egokia da egitea biltzar nagusia, baina gainera apustu horren atzean badaude 2 erronka. Alde batetik, guk sindikatu nazional bakarra izanik, iruditzen zaigu badugula ardura berezia Euskal langileek behar duten estrategia nazionala garatzeko eta mugaz gaindiko sindikalismo bat praktikan jartzeko. Eta horretara goaz. Eta bigarrenik, Ipar Euskal Herrian sortu eta 22 urte pasadirenean, badela momentua ere Ipar Euskal Herrian LABen egitasmoa indartzeko eta zabaltzeko. Langatazketan berriz, HLA, LAB, Komisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuek dituta elkarteratzeak egin dituzte goizunetan Osakidetzako langileek ospitalen aurrean Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Osasungintza publikoaren eta lan baldintza duinen alde egin dute protesta maiatzaren 16irako greba deialdia egin baitute. Besteak beste akordioak betetzeko eta langilentzat lehentasunezkoak diren gaiak konpontzeko eskatzen diote Osakidetzari hala nola langile falta, txanda osagarrien ordainketa edo prekarietatearen aurkako neurriak erraztea. Gasteizko Txagorritxu ospitaleko sarrera nagusian izan da Raquel Joanko Fernandez dela sindikatuaren ordezkaritzan, langileen aldarrikapenen berri ematen entzun dezagun. Akordioak betetzea, garapen profesionala, leku aldatze lehiaketa irekia eta iraunkorra, kontratazio zerrenda berriak abian jartzea,
4ko parekatzea eta txanda osagarrien ordainketa. Lain karga onartezinak, langile falta eta prekarietate konpontzeko eta kontziliazio errazteko neurriak. Aldiz, Gasteizko kirol instalazioetan eta gizarte etxeetan lan egiten duten erosleak, begiraleak eta kontrolatzaileak grebara ditu dituzte sindikatuek, ELA, LABE, Komisiones Obrasek eta UGTek 5 greba egun ditu dituzte atorren asterako Gasteizen lan baldintzen inguruan enpresekin zabaldutako negoziazioak porrot egin ostean. Esan beharra dago, sektore honetan, azken 10 urte hauetan, 10% erosalmen baten galera izan dugula, eta alde horretatik uste dugu orain esfortzua enpresei dagokiela, ez? Orduan, ikusiko dugu bihar daukagun bileran ze ematen duen, eta ez baldin badaude aurrera pausorik, esan dakoa, posegunetako greba egingo genuke datorren aste. Hezkuntza librozale guraso eta irakasle taldeak Lakuako hezkuntza sailak onartutako akordioa urratu duela salatu du, Googlekin sinatutako hitzarmena sinatzerakoan. Izan ere, Google Cloud EMEA Limited enpresarekin bat egin du hezkuntza saileko ikastetxeetan Google Workspace for Education zerbitzuak erabiltzeko. Joan den astean Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialak argitaratu zuen, ebazpenak apirilaren 11ko data du. Hezkuntza lege berrirako oinarriak jasotzen dituen testua onartu zenetik 4 egun igarota. Hitzarmen horrek 4 urterako zehazten du Googleekin lankidetza hezkuntza sailaren menpeko diren ikastetxe guztietan Google Workspace for Education zerbitzuaren berri eman eta horiek hartzea sustatzeko. Sustatze hau alabaina hezkuntza lege berrirako akordioan jasotako digitalizazio etiko arduratsu eta euskaldunaren erabat kontrakoa da guraso eta irakasle taldeentzat, zeinek uste duten hitzarmena prest egongo zela hezkuntza akordioa adostu eta onartu zen bitartean. Gauzak horrela, bart eguerdiko mazinan konexioa egin genuen Gorka Julio informatikariarekin eta halaxe iritzi zion berak Eusko Jaurlaritzak onartu duen akordioari. Aldaketa handia gertatzen ari dira hezkuntzan, deno dakigun bezala, eta horien artean bada irakaskuntzari eta teknologiari lotutako hauek. Badirudi, aukera emango dutela Googleeko tresnak erabiltzeko, baitaren Microsoftekoak, baina baitaren software librea ere alternatiba naturala izan beharko lukena hori proposatu beharrean eta hori eredu bezala erabili beharrean, derrepentean, aurkitzen gara nola, multinazional hauei datuak ustiatzetik bizi diren multinazional hauek sartzen direla eta proposatzen direla eredu nagusi bezala gure eskoletan. Horrek suposatuko duen guztiarekin. Orain datuen kontrola eta horren ustiaketaz bizi diren entidade hauek eskoletan naturalki onartzea harrigarria baino kezkagarria da. Inorrek ez du planteatzen adibidez McDonald's bat gure eskoletako jangeletan sartzea edo horrelako akordioa sinatzea. Hezkuntzan gertatzen ari da, eta horre gainea zailtzen du, benetako alternatibak eta aukera askoz ere interesgarriagoa direnak zabaltzea. Gizarte arlora jauzi egin ordea Euskal LGTBI+ behatokiak Bilboko Aldezarrean jasotako 4 heriotzen atzean dagoen LGTBI+ fobia salatu du eta horien aurka mobilizatzera bultzatu du gizarte osoa. Izan ere, kasu horren inguruan sekretupeko ikerketa bat abiatu du Ertzaintzak, atzo binen zupira Eusko Jaurlaritza. LGTB fobikoak eta matxistak ere bai, ez? Eta orduan, egoera honen aurrean uste dut, garrantzitsua dela salaketa horiei ere bai dagokien kontestua ematea eta erramientak sortzea. Eta kasu honetan ere, agian azpimarratu nahiko nuke, oraindik ere eraso homofobo bezala ikustarazia ez bada ere Bilbon, hainbat eta hainbat dagoeneko gaur 8 erailketa mahai gaineratu direla. Eta jendea topatzeko beste sexu harremanetarako, harremantzeko aplikazioen bidez, biktimak topatu izana eta guztiak homosexualak izatearen oinarri
komuna daukate, ez, gaizki esan da, eta uste dut egoera honetan, eta festa giroan ematen ari den, egoera horrengatik garrantzitsua dela, hainbat elkartek eta kasuan ikusgunek mai gaineratu duen babeserako, babes pertsonal eta komunitariorako neurriak ere bai, mai gaineratzea, eta zentzu honetan, ez, kontzientzia areagotzen doan heinean ere bai, elkar babesteko, autodefentsa feministarako ere bai, tresnak mai gaineratzea ezinbestekoa dela. Bestetik, Zabalgarbiko Zabortegian atzo agertu zen gorpo 20 urteko migrante magrebtar batena da, eta Bizkaiko Aldundiaren tutorpetzapean egon izan da, hainbat hedabidek aitzera eman dutenez, azaldu dute gizonezkoak dokumentazioa zeramala gainean, eta horrela jakin ahal izan dutela bere identitatearen berri, hala ere, oraindik segurtasun sailak ez du ezer baieztatu. Hain zuzen ertzaintzak jakinarazi zuen atzo goizaldean gizon baten hilotza azaldu zela Zabalgarbi errauste plantan zehazki hondakinak usteko eta tratatzeko prozesuan. Ertzaintzaren arabera gorpuari orain arte ez diote indarkeria zantzurik atzeman. Litekeena da kontainer batera lotara sartzea eta zabor kamioiaren batek oharkabean harrapatzea, beste hainbat kasutan gertatu da hori gainera Bizkaian azken urteotan. Zabalgarbira zama ustera joandako kamioiekin lanean ari zirenetako batek deitu zuen ertzaintzara gorpua ikusi zuenean. Ertzaintza eta auzitegiko medikua joan ziren bertara eta Bilboko auzitegiko patologia zerbitzura eraman zuten gorpua autopsia egitera. 7 hilabete igaro dira Eusko Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espetxeak kudeatzeko eskumena jaso zuenetik, eta gaur Beatriz Artolazabal Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburua Zabaiako kartzelan izan da. Han aurkeztu du kartzelako historiak dokumentala komunikabideen aurrean. Jaurlaritzak eta EITBek elkarlanean ondu dute lana eta bihar estreinatuko dute EITB katean. Artolazabalek aurkezpenan adierazi du Jaurlaritzaren lehentasuna dela espetxeen kudeaketa gizarte politiken barruan kokatzea. Zehazki esan du, espetxeen kudeaketa ulertzen dutela gizarte politiken adar bat bezala. Azpimarratu du hirugarren sektoreko erakundeekin batera lanean jarraituko dutela presoen 3. gradua eta gizarteratze eta laneratze programak sustatzeko. Eta ez hori bakarrik, Jaurlaritzak justizia errestauratiboaren alde lanean jarraituko duela berretsi Artolazabalek eta iragarri datozen hilabeteetan Zabaiako espetxean lantegi errestauratiboak antolatuko dituztela. Ostera Euskal Herri osora luzatu ditu deialdiak sarek izan bidea dinamikaren baitan. Maiatzaren 4tik 8 mobilizazioak izango dira, aipaturiko kilometroak egitaren erronkari bultzada bat emateko. Arabaren kasuan 3 puntutan izango dira mobilizazioak eta martxak datorren larunbatean, hilaren 7an Añanan, Agurainen eta Gasteizen. Euskal Herri osoko deialdi hauen ostean dinamikaren azken kilometroak egingo dituzte urriaren 8an Donostian. Maiatzaren 4tik 8 deialdi ezberdinak izango dira herriz herri izan bidea dinamikarekin bat egiteko. Arabaren kasuan, sare herritarrak mobilizazio eta martxak deitu ditu 3 puntutan maiatzaren 7an. Izan bidea dinamikaren erronkari bultzada ematea du helburua deialdiak. Horretarako larunbatean Añanan, Agurainen eta Gasteizen deialdi bana egin du sarek. Añanan Uribarri gaubeatik Espejora egingo dute martxa goizeko 11etan. Agurainen berriz, 4 ordu zahalik eta kilometro gehien egiteko erronka jarri dute goizeko 11etatik 3 bitartean. Gasteizen kasuan, 3 zirkuitu egiteko aukera izango da. Erdialdetik hasita 2 kilometroko ibilbidea, Olarizuko tontorrera 8 kilometrokoa edo bizikletan 30 minutuko zirkuitoa. Andre Maria Zuriaren plazatik abiatuko dira. Araban ere baditugu zita ezberdinak. Agurainen, Gasteizen edo Añanan adibidez. Agurain eta Gasteizen mobilizazioa 4 orduz iraungo du, zirkuito bati bueltak emanez. Bestaldetik Añanan martxa bat egingo dute Espejora. Euskal Herri osoan izango diren deialdien ostean, izan bidea dinamikaren azken kilometroak egingo dituzte urriaren 8an Donostian. Eguneko kontuekin bukatzeko berriz, maiatzaren 12tik 15 eta hilaren 27an ospatuko da Sormene jaialdia Galdakaon egitaragua. Zabala prestatu dute udaberrirako eta jarraian ikusi dezakezuen nondik nora ibiliko den programa hori.
Bada gauzak horrela iritsi albistegiaren bukaerara Union Tutera futbol taldeak ereserki berria estrenatu du. Redox Punk Rock taldeak jarri dio musika Herriberako futbol taldeari, Pablo Jimenez eta Tuterako gaiteroen laguntzarekin. Nola ez ereserkiaren bideokliparekin agurtuko zaituztegu gaurkoan, beraz gustatuko zaizuelakoan, besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaurut zituenak guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.satarian ondo izan eta bihar arte.